Kaixo, ni Arantxa naiz, eta lana aukera bat atera zitzaidan eta Alemanian nago nire familiarekin. Hauek nire lagunak dira. Kaixo! Hemen alemana ikasten de. Agur! Kaixo, Maili naiz. Hau nire eskola da eta hauek nire lagunak dira. Kaixo, ni Lander naiz. Hau da nire lehenengo eskolako eguna eta ondo pasadez, baina lehenengoan orduri neon. Agur!